13. mendearen erdialdean Alfonso Amargarrenak Segurako, Ordiziako eta Tolosako hiribilduak sortzeko agindua emango du. Hiribilduak sortzen zituen komunikazio bideak izugarrizko garrantzia hartuko du eta bide hau kontrolatzeko Lazkauko jantxoak Igartzako orubea erosi eta Torretxea eta Egurrezko zubia eraikiko ditu. Alde batetik, Gaztela eta Frantzia lotzen zituen bidea igarotzen zen. Beste alde batetik, Leintz Gatzaga aldetik zetorrena. Azken honek, Urola ibaiaren haranarekin lotzen zuen Igartza. Bertatik pasatzen ziren noble, elizgizon, naiz merkatariei zergak kobratuko zizkieten pasatzerakoan. Igartzako bidegurutzea garrantzitsua bilakatu zen. Bertan, burdinola, errota, ostatuak eta bestelako hainbat zerbitzu sortuko dira. Gaur egungo Igartzako jauregiaren aurrean hasierako dorretxearen aztarnak ikus ditzakegu. Gaur egun zutik ikus daiteken zubia 16. mende amaieran eta 17. mende hasiera bitartean eraiki zen. Harrizko zubiak, harlanduzko arku ertzak, puntu erdiko bi arku eta zubi branka ditu. Azken honek, egiturari erresistentzia handiago ematen dio uholdei aurre egiteko garaian. Bidean, 1589an eraiki zuten are harriz egindako gurutzea dugu. Gurutzearen alde batean Jesus gurutziltzaltuaren irudia ikus dezakegu, eta beste aldean berriz Jasokundeko Andre Mariarena. Garaian, oinean, metalezko bi plaka omen zituen. San Martin Loinazkoak bere idazkariari 1586an diktatu zizkion hitzak agertzen omen ziren. Igartzakoa naiz, Tolosatik 4 legoatara. Mendeetan zehar, gurutzearen babespean Donejakue bidean doazen erromesak igaro dira bertatik eta gaur egun ere, barnealdeko bidean doazen erromes ugari igarotzen da.